Yo, como os digo, yo soy más de letras. A mí se me da bien, relativamente bien, escribir, hablar y, con suerte, hacer funcionar hasta un microondas. Baina, konturatu naiz, hau, prestatzen ebilenean, mikrouin labe batek ere zientzia daukala bere atzean. Eta gure lehenengo hizlariak horri buruz hitz egingo du, mikrouin labetan gertatzen den zerbaiti buruz. Ze inori gertatu zaio inoiz zerbaitek estanda egiten duela mikrouin labe batean? Adibidez, arrautz bat edo... ¿Es? Bi pertsona? Bai, hiru, ya, empezamos a tener aquí confesiones. Idoia Mujikak azalduko digu, beste gauza askoren artean, zergatik gertatzen den hau. Bera, kimika organikoan doktorea da eta Eureka Museoan lan egin zuen 7 urtez, gaur egun komunikazio eta divulgazio arduraduna da materialen fisika zentroan eta berdintasun proiektuetan ere murgilduta dago azken aldian. Beraz, prestatu gorputza apur bat eta aldakak mikrouinekin dantzan jarriko digulako. Txalo bero bat, Idoia Mujikari. Arratsaldeon eta eskerrik asko, Xabi, zure harreragatik. Bueno, Xabik esan bezala, mikrouinei buruz hitz egitera nator. Zeinek izan du noizbait beldurra mikrouin labeari? ¿Quién le ha tenido miedo al horno microondas? Opa, Xabi, eskerrik asko. Ez, publiko zaragarria zeate, ze izan ere, aurte askotan mikrouin labeak pixka bat gutxinez erreparoa ematen zigun. Eta niri behintzan dene amonak esatezian ez jartzeko mikrouinaren labean aurrean, por si acaso. Ez genekien oso ondo zergatik. Bueno, pixka bat hori atzera ustea gator gauz. Bueno, hemetxe gure mikrouin labea, lanetik lapurtu detela eta ja esan didatela, non dago mikrouin labea? Bueno, hemen dago. Galdera bat bota ziaten, ni irratian egiten den lan batzutan, eta oso galdera sinple bat bota ziaten esateko, zergatik egiten du eztanda arraultze gozi batek mikrouin labean sartzen badezu? Gertatu zaizue hori noizbait? Spoiler alert, ez egin etxean. Bai, hor norbait egin du, ez egin ze arriskutsua da eta benetan eztanda egiten du eta nazkagarria da. Baina are gehiago esango dizuet, ez badu eztanda egin mikrouin labearen barruan, ateratzen dezutenean pixka bat ikututa muturretan eztanda egin dezake. Gaur nire helburua da ulertzea zergatik eta hori egiteko gauza batzuk argitu beharko ditugu. Beharko dugun materiala, fisika pixka bat, kimika, historia, arrautzak, arrautz bat ekarri dut, baina ez dut sartuko mikrouin labean, ez da beharrezkoa, poliakrilato sodikoa, ura eta mikrouin labea bera. Baita ere laguntza beharko dut hemen eskaini zait bolondrez bat, oraindik ez, baina aurkeztuko dizuet Laster, Martina da bera, ze eskuak ikusten dut okupatuta dauzkadala, eta nola gauzatxoak egingo ditugu, laguntza eskatuko diot. Az gaitezen, hasieratik. Zer dira uinak? Bueno, uinak, edo zer gauza sinpletan ikusi ditzazkegun fenomenoa dira, adibidez, olatuetan. Askotan egin dugu simil hori, ez? Esateko, itxasoa bera uin bat da. Uin hauek dira espektro elektromagnetikoaren barruan topatzen ditugun beste uin klase bat, baina azken finean ere printzipioa berdina da. Edatu egiten diranak, bai? Eta bereizi egiten ditugunak, beraien uin luzeeraren, hau ez dabil? Bai. Beraien uin luzeeraren arabera. Motz-motzak diranak adibidez, gamma izpiak izango lirateke. Gamma X izpiak, pixkat, igotzen bagoa zabalera horretan, topatzen dugu hor nonbait mikrouinak. Eta fijatzen bazteate, hau metrotan dago, mikrouinen luin luzeera zentimetroetakoa da. Eta hau, eukiburuan, ze garrantzitsua da. Pixka bat gorago, asko gustatzen zaizkigun uin batzuk, irrati uinak. Beraz, printzipioz, uinei beldurrik ez euki hasteko, bai? Kontrakorik ez esaten ez bai digute behintzat. Bale, gaina mikrouinen kasuan adibidez, topatu dezakegu unibertso osoaren mapa. Mikrouinak baitira esaten zaizkienak uin arkeologikoak, fosilak izango balira bezala. Big Bangetik beratik oraindikan iristen ari dira mikrouinak eztanda horren berri ematen digutenak, bai? Eta hau lirateke mapa bat. Berazia, ez da bakarrikan aparatu bat sortu degula uin hauekin, baizik eta beti egon dirala gurekin. Unibertsoaren hasieratik. Zeinek asmatu zuen katxarro magiko hau? Hemen daukagu Percy Spencer gizona. Edo pixka geroago Microwave Man deitu ziotena. Ze bere esperimentu batean, hau, uste egia dela, leku askotan irakurri detelako, baina, bera magnetron izeneko aparatu batekin lanean ari zan, etzan inundikan inora bilatzen ari mikrouin bat diseinatzen, hau da, sukaldaritzako balioko zuen zerbait, baina txokolatea gustatzen zitzaion, patrikan zekan txokolate tableta bat, eta magnetroiarekin lanean ari zala, txokolate hori urtu egin zitzaion, pentsatu zuen beraz.
ni beste gauza baterako behar nuen, baina honek berotu egiten du nolabait. Jarri zituen harto pixka bat, bere magnetroiaren ondoan, eta pum, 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 derrepente palomitak zeuzkan eskura. Orduan, hortikan, eta askotan gertatzen da zientzian, batzutan ikertzen dugu norantz batean, baina bidean topatzen dugunarekin berriz ere beste norantz bat hartu behar dugu, zientziak berak eramaten gaitu beste bide batzuk irekitzea, eta hori gertatu zitzaion berari. Bueno, berak lehenengo prototipoa superkatxarroa zen, 340 kilo, eta garai hortako $5,000, $1963an. Panasonicek atera zuen, eta imaginatuko duzuen bezala, gaur egun zientzia eta teknologian asko aurreratu dugu ere, eta ala nola hemen 200 euro inguru batean edo zeinek eduki dezaken mikrouinlabe bat asko ze potenteagoa eta asko ze arinagoa. Bale, orain zuen momentua da. Mesedez, txalo bero bat Martinari. Martina Molina gurekin. Gaixoak ez zekien, baino... Ai, astu egin zait. Martinaren aita, Gabriel, mesedez, atera... Saca un altavoz que hay aquí, dentro. Es que os quiero poner a bailar. Es que ricasco, Gabri. Ahora, saca mi móvil. Es que Gabri no sabe euskera. Entonces ahora... Gabri, atera nere mobila. Topatu nere mobila. Nun dago nere mobila, Gabri? Ay, ze pena, ezingo zeate dantzan jarri. He perdido el móvil. Esa es la segunda parte. Claro. Ay, eskerrik asko. Ba, Martina, bienvenida. Aurkeztu zure burua. No sé euskera. Ai, ez dakiz euskeraz. Vale, txalo bero bat Martinari, saiatzen ari da neri laguntzen, naiz eta ez izan euskalduna, mesedez. Heldu mikrofonoa. Vale. Bitu, pónmelo así, hazme de podio. Eskerrik asko. Vale, gaurko nire intentzioa da zuek, ikusten dezue hemen, hau ur molekula da. Zeinek daki ur molekularen formula dela H-bio. Venga, eskuak gora. Ondo. Baina noizbait ikusi dezue horrela irudikatuta? Hor puntu gorria oxigenoa da. Eta bi borobil txuri horiek hidrogenoa dira. La bola de medio es el átomo de oxígeno, que va a ser tu cabeza. Las bolas rojitas de las esquinas son, las bolas blancas son los átomos de hidrógeno. Entonces ahora lo que quiero es que veáis las formas en las que puede vibrar el agua. Ze modutan egin dezake dardara ura. ¿Bai? Venga. Vamos ahí, Martina. Tienes que hacer. Todos juntos, por favor, que le va a dar mucha vergüenza. Muy bien, y ahora sí. Y ahora, un poquito más difícil. Vale. Oso ondo, segi. Hau da, urari gertatzen zaiona mikrouin labean sartzen degunean. Uraren abesti favoritoa, nerea hau da, urarena mikrouinaren frekuentzia hori da. Esan dizuet irrati frekuentzia bezala dela. Mikrouinean sartzen degunean, ur molekula bakoitza hasten da dantzan. Dantzan horrela, dale Martina? Baina baita ere bueltak ematen. A girar, Marina. Bai? Bueno, Martina giratu dezake azkar, baina ur molekulak mikroondasean 2.400 milioi aldiz giratzen dute segunduko. Tienes que girar 2.400 millones de veces por segundo. Va a ser que no. Un aplauso a Martina, eskerrik asko. Y luego otra vez. La pobre no sabe que tiene que subir 2 veces más todavía, baina oso ondo. Bueno, ideia zan hori ulertzea. Askotan galdetzen diate mikrouina nola funtzionatzen duen. Horrela funtzionatzen du, karo. Ez da kanpotik berotzen labean bezala. Ta lehenengo berotu behar dezu kanpoko geruza, gero bero hori pasatzen da. Ez hasieratik uin ore. Sartu egiten da janarian eta hitz egiten die, entzuten dute molekula horiek. Eta hasten dira, aipatutako abiaduran bueltak ematen eta vibratzen Martina eta ni eta zuek bezala. Orduan imaginatu. Vale, hori gertatzen zaio bai urari, baita ere gantz batzuei, azukrei eta proteinei. Ez naiz gehiegi sartuko, baina norbaitek interesa badauka, molekula hauek polarrak izan behar dira. Hori da baldintza mikroondasak funtzionatzeko. Bale, gure galderari bueltatuko gera. Ze pasatuko da, arraultz bat sartzen badegu mikroinean. Zer da arraultz bat? Gehien bat ura da. Osea, hori berez badaukagu behar dugun guztia. Ur molekula pila bat, danak dantza egiteko prest. Bai zuringoan, bai gorringoan. Ze gertatzen da, gaina arraultza egosi badegu.
Non dago ur hori? Noizbait pentsatu duzu hori? Arraultz bat egosten dezunean, kaskara jarraitzen du, materia ez da atera, inundikan, beraz ur guzti hori jarraitzen du barruan. Harrapatuta dago polimeroen sare batean. Polimero horiek hain zuzen ere dira proteina berak, albumina. Ikusten dezuenean hemen, sare bat osatu da, polimeroen sare bat egonkortu da, baina hor barruan ur molekulak daude. Karo, ohituta gaude ikustea ura, ingurunean edo likidoa, edo gasa berotu badegu, edo solida hoztu badegu, baina aldiz hemen, naiz eta egon solido egoeran eta giro temperaturan, jazin dugu berreskuratu likidoa bezala. Beste esperimentu bat ikarri eta irudikatzeko. Martina, mesedez, gurekin berriz ere. Ahora muy fácil. Coge agua. Sí. Aurkeztuko dizuet polimero bat. Albumina bezala, arraultzeko albumina bezala, kasu honetan polimero berezi bada ditzen dela poliakrilato sodikoa. Taber norbait okurritzen zaion zertarako erabiltzen dugun. Échame agua hasta aquí, Martina, más o menos. Sin miedo. Más. Más, sí. Y ahora dale vueltitas. Qué maravilla de... Por favor, Beto. ¿Dónde está el agua, Martina? En ningún lado, pero no ha podido desaparecer. Se ha quedado atrapada en una red que no es de proteínas, que es de poliacrilato sódico. Un aplauso para Martina, por favor. Nik uste damutu egingo dala gaixua, baina jaukerrena pasadu, dantza egin du. Bale, hau, nire ustez oso irudi grafikoa da, ulertzeko benetan ura harrapatzeko gai gerala. Gero nahi badezue, ikutu dezakezue, eta ikusi ura hor harrapatuta dagoela, eta ikusi dezue instantaneoa da. Ura likido izatetik, orain, solido gelantzeko batean harrapatu dugu. Arraultzean bezala, baina hemen dago. Claro, orain dator la fiesta. Poliakrilatoa, edo arraultza, ur guzti hori daukana, sartzen badego mikroondasean ze gertatuko zaio. Nik deritzot como una rave zoro bat. Osea, kriston festa. Ze hor barruan harrapatu duzu ura, ez diozu usten ateratzen, ez da irekiten egiten duenean, pasatzen bazera mikroondasan berotzen ura, bueno, irekin egiten du, esnea atera daiteke, baina karo, arraultzan harrapatu egin dugu. Ez dauka beste aukerarik, eztanda egiten du. Ta nola ez degun arriskuan jarriko zuen bizitza. Hemen ekarri dizuet, badaude TikToker pila bat, Instagramer pila bat, egiten horrelako esperimentuak, eta esan du, bitu ze polita, ze porro, hartzen da arraultzat estanda egiten du. Ta nik ikusten dut, egoetako batean muturretan egingo diela estanda. Baina, bueno, gizon hau horri biltzen da, behitu ondo, ala, arraultza jartzen dut, mikroondasen berotzen dut. Osea, gizon honek ez dauka amarik. Osea, besterik gabe, baina, eta gero esaten du, lehenago ateratzen badet, pum! Ez da egiten dit muturretan. Bueno, hobeto esaiatu etxean ez dagolako beharrik, bale? Ikusi dezue ja bideoa eta listo. Baina, bukatzeko, eta orain baiz, denboraz, ez dakit nola bainien. Vale, denboraz ondo nabil. Martina, la última aparición estelar de nuestra protagonista del día. Nola ez egun estanda egingo arraultz bat, ekarri ez beste esperimentutxo bat, pila bat gustatzen zaidana. Martina, este es muy fácil. Coge la uva, la que está cortada, sí, enséñala al público. Moztu behar dezute, hola, zabaleran, eta utzi txintxilik elkartuta. Gogoratu, esan dizuet hasieratik, mikrouinen luzera zein da, zentimetro bat, gutxi gora bera, zentimetro terdi. ¿Cuánto calculas que mide esto más o menos? 1,5 centímetros. Me encanta, muy bien, todavía no tienes que preocuparte para nada del tamaño, en absoluto. Sartuko dugu, eta orain hemen bi gauza gertatuko dira. Alde batetik berriz ere ura daukago harrapatuta. Mahatx horretan 80% ura izango da, baina sare batean sartuta dago. Gainera, uhin bat danez, luzeera hori ezagutzen dugu, eta justu jarri diogu forma bat, dana borobila, eta ematen dion aukera, uhin horiek errepotatzeko, eta bere burua handitzeko iskinetan. Ikusten duzu, egiten du horrela, como si una ola fuera chocando, rebotando, y se va empoderando. Vale, dale candela. Start, sí. Dana kadi, ¿vale? ¿Ikusi duzue? Vale, ¿dónde está el stop? Vale, plasma sortu dugu. Txalo bat?
Hau bai egin dezakezu etxean, ez da arriskutsua. Eta pixka bat ulertzen zer da mikroina, zer gobernatzen duen printzipio hori, plasma egiteko gai izango gera etxean. Hori, arraultzak ez, baina matxak bai. Ados? Oso ondo. Eskerrik asko. ¿Quién va a las